Berehala, mailaren bueltan jarriko diren goi mailako kirolariekin hasiko dugu esan bezala mahai ingurua, beraien kirol ibilbidea, esperientzia, ilusioa, nahiak eta etorkizunaz mintzatuko gara lehenik eta behin. Ondoren, herriko zenbait kirol elkarteko ordezkariak ere gurekin direnez, kirol guztietan amankomunak diren eduki eta kontzeptu orokorragoak izango ditugu hizpide. Datu guzti horiek mahai gainean ditugunean, zuen txanda izango da. Gaur gurekin diren kirolari eta kirol elkarteei galderak egiteko tartea eskainiko dugu. Azken batean, denon artean kirola eta kirolaren inguruan ditugun iritzi eta esperientziak partekatuko ditugu. 23 urte beteko ditu, hil honetan bertan, ekainean, Real Sociedad B Sansen defensa gisa jokatu du, Espainiako gazte mailako hainbat taldetan parte hartu du, eta adibidez 2008an Espainiako 17 urte azpiko selekzioarekin irabazi zuen Europako txapelketa, bertan 80 minutuak jokatu zituen, Espainiako 18 urte azpiko selekzionare aritu da, azken denboraldian, 13-14 denboraldian lehenengo taldean jokatu izan du, edo partidu batzuk bintzat, Ligan, Kopan eta Championsen, eta azken albistea daukaguna bintzat, 2014-15 denboraldian lehenengo taldean jokatuko duzula. Holaxe? Aurkezpen txiki honekin, denok ezagutzen dugu, baina behar da bezala aurkezteko. Nagoreri dagokionez, Nagore Arizaga Iribarren, Andoaindarrak 4 urte egin ditu herriko leitzaren eskualoi taldean, eta 2006an Donostiako beraberako eskualoi taldera egin zuen jauzia. Ohorezko mailako taldean jokatzen du, 5 zenbakiarekin, zentral gisa, eta lorpenei dagokionez, jokaturiko txapelketa guztiak irabazi dituela azkeneko 2 denboraldietan, Liga, Kopa eta Superkopa. Eta horretaz gain Euskadiko eta Espainiako selekzioarekin ere jokatzeko hautatu izan dela zenbaitetan. Txukun, ikusten ez interneten aurkitzen dena zuzena ere bada. Imanol Rojo García berriz, 24 urte beteko ditu aurten, Tolosarra da, naiz eta Andoainen ere ikasketak egin ditu, horregatik pixka bat gerturatu dugu Andoainara. Txikitan hasi zen eskiatzen, bideoan esaten duen bezala, anaia eta gurasoekin batera, eta Espainiako txapelketetan lortu zituen emaitza honei dagokionez, horren ostean, 2009an, Espainiako nagusien taldeko kide izatera pasatu da. Ordutik ona, eskian, iraupen luzeko eskian dabileian, munduan barrena, eta azken 3 denboraldietan adibidez, Espainiako txapelduna izan da, tin estrin eta errelebo mistuen azterketetan. Azalduko digu zertan datzan modalidade horiek, eta aurten adibidez, Sotxiko negu joko olimpikoetan ere parte hartu du. Bai? Bueno, ondo guaz. Eta azkena, Jose Angel Perez Andoaindarra, Espainiako futbol ligako lehen mailako arbitro izan da, 2012-13 denboraldi arte, futbol arbitroen Gipuzkoar batzarraren kidere izan da. Aurretik, 2 urtez, 2. mailako futbolean arbitro gisa aritu zen, eta 86-87 egin zuen debuta lehen mailan. Urte horietan guztietan, ia 300 partidotan egin ditu epaileranak, eta tartean partidu garrantzitsuak horrek komunikabidetan oso eztabaidatuak eta aztertuak izan direnak. Aurkezpen labur honen ostean, hasi gaitezen esan bezala lehendabiziko atal honetan, goi mailako kirolariekin egin modulako lehendabiziko minutuak, pixka bakoitzak, futbolera, eskualoiera, eskira eta arbitro izan aurretik zuen kirol ibilbidea pixka bat. Hasieratik garbi zenukaten bakoitzak oain egiten duzen kirolari egin nahi zen dutela, beste kirolarik izan duzue, nola izan da zuen ibilbidea, egungo egorara iritsi bitartean. Bueno, ni hasi nintzen futbolen, txikitatik hasi nintzen jolazten, eta bai pelotan da bai futbolen partidu jogatzen eta hola hasi nintzen 7-8 urtekin hola. Pelotan hasi nintzen handiako pelota eskolan eta futbolen ikastolako taldian. Eta, bueno, 14 urte arte 2 gauzak initun, eta gero eritzen momentua bi gauza gehiagin zela egiteko, eta erabaki nun beti da nire gustatu zietelako futbola, futbolen jarraitzea. Eta hoxe, pelota azkenean futbolan gatu gutzi bat izan nun, eta hoxe. Sansen zenbat urte izan dira? Sansen, errealitzintzen 11 urtekin nahiatu nintzen, eta hasieran ziren txapelketak eta bakarrik jolazteko. Eta gero 12 urtekin hasi ginen errealen egunerentako hastian 3 bat izan daratzen, partidu jolazten azte burun, eta pixkaneka jonez, gora aldea Sansen iritsi arte. Eta zorionez, gora iritsi arte izan ez. Sansen pasaitut, azkeneko 5 urte hauek.
Eta hoxe, bai, aurten urrengo urtetik aurrera goran egon naiz, eta hoxe. Ametxe bat beteta. Ametsa bintza beteta, guain alperia horre iritsi eta organitze bali maga, zenke lanen jarraitu beharko dugu. Nagore, zure kasuan, ez dakit hasieratik garbi zeneukan eskubalageran aritu nahi zendula, beste kirolik egin izan dezun gaztetan, nola izan da zure bilbidea? Baina zen izan lasaien eskola kirolen, eta gero kurso erdia voleibola eta beste kurso erdia eskubaloia. Hola 2 urtez, eta gero igerik eta baita egiten hon. Eta gero ja infantietan lehizanera jo nintzen. Horri denugun eskubaloia eta igerik eta ere bai. Baina gero ja aukeratu behar izan bitako bat, entrenamendu eta ordutekin kointzit dituzeten. Orduan eskola aukeratu hon, gehi gustatzen zitelako, taldeko kirol bazalako, eta azken finean hobeto pasatzen olako. Eta lehizanera nintzen 4 urte, infantil eta kadetetan, eta gero ja jo nietan medabera jo nintzen. Imanol, oso txikitan hasi zinen eskiatzen, garbi zenukan? Bueno, aitak eta hola erakutsitzaten 5 urteekin eskiatzea, jute ginen arabera eta hola, eta gero hasi nintzen igeriketan, bai, eskola kirolen, eta gero ja 11 urteekin ja hasi nintzen karrerak egiten eskiakin, eta gustatzen zaiten, eta 13 urteekin ja hori bakarrik egiten. Famili kontu da, zen gurasoaz gain, anaiak ere, eskian eritzen da nahi ere? Bai, anaiakin beti danik leku guztita jungea eta... Eta Miguel Ángel, lehenu Jose Ángel deitu diotela, Miguel Ángel zure kasuan ez dakit. Nina eskatuko ertaz egiteko gato guztien zelako. Bueno, yo empecé aquí en Andoain, Odea, la organización deportiva escolar Andoain, con el difunto Vicente Huizi, que en este pueblo ha hecho de todo, y con mi padre. Y bueno, empecé a compaginar lo que son entrenamientos de chavalillos y a arbitrar partidos. Y bueno, empecé a arbitrar y fue una cosa que me gustó. Intentaba compaginar lo que es entrenando a los escolares y arbitraba torneos de veteranos, entonces estaban Guruzi y todos estos. Y bueno, a mí que me gustaba y me invitaron a federarme, a los 15 años me federé. Y bueno, ha sido una trayectoria larga de 30 temporadas federados, a la cual he tenido que ascender categoría por categoría, porque el arbitraje, a diferencia, digamos, de otros deportes, al final tienes que pasar por todas las categorías. Tienes que pasar unas pruebas, unos exámenes, unos informes, y tienes que pasar por todas las categorías para ir ascendiendo de categoría. Entonces, bueno, como bien han dicho, en el año 97 subí a Primera División. He estado durante 16 temporadas en Primera División disfrutando de lo bonito que es el deporte de élite, de lo bonito que es el fútbol en Primera División, y bueno, la verdad que la experiencia es muy